Se me ha faltado. Gabon, pelotazale, Gabon, Zaldibarti, Kolazar, txapelketa, 35. ekitaldia eta une erabakigarrienetan sartuta dagoeneko final laurdenetako azken jardunaldia jokatuko da gaurko bi lehietatik aterako dira, bai binakakoan eta baita Kaiolan burukoan, lauterdi barruan finalerdiak osatuko dituzten bikoteak, kasu honetan bikotei dagokionez eta Kaiolari dagokionez, laugarren finalerdietako pilotaria ere gaurko jaialditik aterako da. Enrique Agirrebeitia, Gabon! Gabon! Bueno, gaurkoan binakakoari jarri behar diogu arreta, De La Fuente eta Aldabe, Senar eta Olidenen kontra. Ze eratako partida espero duzu? Senar da Oliden partidu bitu eta oso onak ditu, bizek eta joko honi induz. Bestiek, Naparrape, De La Fuente eta Aldabe ondo jokatzen da bizorti zer da partidu gogorra izango galape entonik, eta apurra gehiago guztetan eta De La Fuente eta Aldaben alde. Bueno, ohikoa den legez, hori gero etorriko da, aurrez Kaiolakoa jokatuko da, eta Kaiolan nor baino nor gehiago, Nafar bat eta Gipuzkoar bat, Aristegi eta Aranbarri hariko dira nor baino nor gehiago, dagoeneko beroketa ariketak egiten ari dira, horrek esan gura du, une batetik bestera hasiko dela partida, une batetik bestera hasiko dela jaialdia, eta gu pilota afizionatuarekin, afizionatu mailako pilotarekin gozatzeko gertu ostegunero gertatzen den moduan. Hortxe ikusten ditu, dagoeneko bi pilotariak, beroketa ariketak egiten Enrique eta esandakoa, finalerdietarako txartela dago jokoan, beraz, bi pilotarientzat benetan partida garrantzitsua eta bueno, tentsioa, urduritasuna eta abar ez dira faltako, bueno, hori ere gestionatzen jakin behar, Enrique. Oso garrantzitsua da norberak bere honena emateko, nervioak gestionatzen jakitea. Hori gauzondik izaten da, eta veteranitzik eta hori asko iten dago inonek kamarak eta ez da bente handik iten, baina, bueno, hone pelota dezo, ja urtitan da, pelotan da hori superetan eipen totea apur batik ez zion, akostuko modila. Bueno, hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak epaiarekin batera, paseioa egiten, une batetik bestera, Leon Castilloa, hortxe, lehenengo agurra, gaurkoan pilotalekura etorri diren sale guztiei, txapak urdin erakutsi du, horren bestez, lehen sakea, Mikel Aranbarrik izango du, Azkoitiar gazteak. Bueno, hortxe pilota aukeratzen, Oier Aristegi, Lekarozkoa da, Nafarra 2001an jaiotakoa, 2004an berriz Aranberri, 3 urteko aldea dago, horrek ere garrantzi izango du. Horrepe garrantzi izaten dago horra adinien 3 urten aldia, baina, bueno, Aranberri mutile iniku ikusten da, eta joko honi ikusi batzen dugu partidu bizitan da, nipen eta burka gogorrongo dela. Zeratako partida aurre ikusten duzu, Aristegiren eta Aranbarriren ezaugarria zeintu diren aintzat hartuta? Aristegi injerka jokatzen dagoena da gehiago, dana injerraz da ibili askota injerren purun iten dagoena. Da besti, injerra badeko bai eteniko txu da, bat ateniko da eta besti injerren purun iten dana. Bueno, ikusiko dugu, zeinek azaleratzen dituen bere doainak, zeinek erakusten duen gaurkoan bere onena, eta horren bestez bietako zein iristen den 22 dagoeneko dena gertu, partida hasteko, hortxe, bien arteko
Agurra, jaialdia astera doa, nor baino nor gehiago, Mikel Aranbarri eta Oier Aristegi, sakea Mikel Aranbarrik, Azkoitiarrak, hortxe da, sakea, ona da, eskerrez ondo, errestuan Aristegi, pilotaren bila joan da, Aranbarri, ez du behar den moduan gurutzatu, botean indartzu Aristegi, hortxe da, Nafarra, bostetik esker paretaren bila, eskerrez hartuko da, Aranbarri, orain airez Aristegi, botera jarri eta dominatzera pasatzeko aukera Aranbarrik, hor indarrean jardunda, eskerrez luze txokoan, eskerrez luze erantzun kontrarazoan Aristegi, tikitaka gogorrari gara ikusten, lehen tantoa izateko, hor botibolea alegindu da Mikel Aranbarrik, goitik bera indarra bai, handia, baina zuzenean beheko koltsoira bat eta huts aurreratu da Oier Aristegi. Bai, tantu gogor zamarreina, lehenengo tantu itxeko oinguen be, tantu gogor zamarra eta nipen etot Aranbarri amaitzera jundala, bai amaitzera juteko atzetxun ondaola gutxi bera joteko eta txapatera. Bai, horre txokoan indarrean erasora pasatzen ahalegindu da, baina kasu honetan ez du asmatu lehen sakea Aristegik, eskerrez errestuan Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, txokoan ondo moztu du, eskerrez bikain Aranbarri, bolea zorain Aristegi, dominatzen ari da, eskuinez luze jokatu du Aranbarrik, orain botera jarri beharko da Zabaletik, ondo bildu du, botera eraberean Aristegi, eskuinez txokoan, eskerrez nahiko behartuta Aranbarri, aukera nahi duen egiteko Aristegi, txokoan indartzu, nola amaitu duen, tantoan nahi duen egiteko aukera izan du, baina gero zein ondo amaitu duen, botera luze, txokotik txokora, abiatu da bai, Aranbarri, baina eskua sartzeko denporarik ere ez du izan, bi eta huts! Bai, oinguen Aristegi injerri domina du tantu eta eskerraz Zabalera itzan minondize eta hortik gero Aranbarrik entrega du itzazuluen da handik berak gudean haitik aukeri itzitza eta ondo amaitu du. Bueno, hortxe da, Nafarra sakea egiteko gertu eskuinez, bebetik, eskerrez errestuan ondo Aranbarri, Aristegi bipareta legezarrean eskuinez ondo sotamanoz Aranbarri, esker gantxo orain Azkoitiarrak Zabalean zain Nafarra, botelazterrean sartu behar Aranbarri, iruterdian ezin eraman, horre Zabaletik indartzu jo du, esker paretaren bila Aristegik eta gainera, etorri zaio pilota Aranbarri, alegindu da, oso egoera behartuan belauniko botelazterrean jasotzen, baina ez da posible izan, 3 eta huts. Bai, Aristegi oso gogorrik ikusten da, gogotzu. Bai. Pelotari bizi eman ez da. Hola nuntetan badu partidua. Bai, lanak izango ditu Aranbarrik. Ondo jokatzen ari delako, ondo sartu delako neurketan Oier Aristegi. Hortxe da, Lekaruzko gaztea. Eskuine sakea eskerparetaren bila, ondo oraingoan Aranbarri arrestuan, pilotaren bila, nahiko behartuta kasu honetan Aristegi, dominatzera pasatzeko aukera Aranbarrik, eskerparetean erraz atera zaio pilota Aristegiri eta gero botera alegindu da zabaltzen, irekitzen Aranbarri, etzen asmotxarra, baina bere alegina zuzenean kontrakantxara 4 eta huts. Enrique? Bai, Aranbarri beren joku ikin hasi eta ondo inon da, baina txapi jo dut zuerte txarra. Ondo botatako izan da, baina, horre Zabaleko marraren bila joan da eta kasu honetan ez du asmatu. 4 eta huts aurretik Oier Aristegi. Eskuine sakean eskerrez errestuan ondo berriz ere Aranbarri. Botera jarriko da Aristegi. Bostetik indarrean ondo eskerrez Aranbarrik eraman. Nahi duen egiteko aukera Aristegik. Eskerretik eskerrera sotamanoz. Orain botera jarriko da. Bipareta lege zaharrean bikaina. Zein ondo jokatzen ari den Oier Aristegi lehen tantu hauetan lehenengo behartu egin du. Txokoan luze eta ondoren eskuinez bipareta efektuarekin bikaina behin lurra ikutu denean pelotak sekulako abiadura hartu du 5 eta huts. Bai, jeser jo jokatzen da, larrai arrizga guztatu egiten da segure jokatzen. Ondo ari da jokatzen. Bai, ondo jokatzen. Gauzak ondo egiten, horre lehenengo txokoan luze eta gero aukera izan duenean, 3. kuadroan botera, horretarako ere aukera bazuen, baina gero ondo amaitu behar da eta ondo amaitu du. Bai, ondo amaitu. 5 eta huts, Oier Aristegi, aurreratu da markaioan, hortxe da, sakea egiteko gertu. Errestuan zazpitik ezin, atzerak etorri da
Mikel Aranbarri, orain arte oso ondo ari zen errestatzen, sakez, min egiteko aukera izan du Aristegi, baina zandakoa errestuan ondo ari zen, kasu honetan ez du ondo neurtu, eta gainera etorri zaio pilota, 6 eta huts, aitaren batean, 6 tantuko errenta, Oier Aristegik lortu duena. Bai, 6 tantu buruz burukun ez da aizaten, bentaja hondiz, beti alde eukiti, oba hori bentaki kontra bino, bai, hartzen dira, gero apur bat pelotak zeu kentzako ninda zeri, sarritzen partiduk bestaldera bulta hartzen da. Eta bitxia da, nagusiena, Botiroren aginduak jasotzen, 6 eta hutsekoarekin, eta gazteena, bakarrik hor. Errike? Bakarrik guztatuak, eta. Lasai egotea gustatuko zaio, eta hortxe, beste inoren premiarik ez, eta lasai, Aimar Morgatxaberria armaietan ia astero legez, hortzik ikusten du gaurkoan ere, frontoian sartzen Amore eta Txanoko gazta lehena izango zen. Ez du kale egiten, inoiz ez du kale egiten. Hori seinali da, fezinu dukona pelota da eta guztetak. Eta hori garrantzitsua da, pelota gustatzea oso garrantzitsua. Pelotan ibiltzeko pelotik guztatu bida, eta pelotik guztetako nahi, ikusti guztetako eta horri guztetako bentzat ikusti. Aurrera egiteko hori ere, importantea da. Da, ikusi. Da, oin harti den horrepe, bai, urte zei bat hile bete debutu gola. Da, klaro, lehenko lagunek hemen honino ikuste ikute, ba. Ondikan lagun gehiagoak azu afizionatu maian, profesionaletan maian, ez da? Da, beti afizionatutan lagun gehiago profesionaletan maian. 6 eta huts aurreratu da Oier Aristegi. Sakean, barruan da, eskuinez, ondo Aranbarri, boleaz Aristegi, eskuinez Aranbarri, eskerrez hartuko da orain Aristegi, aukera dominatzera pasatzeko Aranbarri pilota atzan jarri du, eskerrez bikain berriz ere Oier Aristegik, hirugarren kuadrotik txokoan luze jokatzen ahalegindu da, behartuta sartu da Mikel Aranbarri, 7 eta huts nahi eta ezin, ari da momentuz askoitiarra. Bai, injerrin dominitan daute tanto guztizek erasun dabil Aristegi, beti defensa da bilena tanto iti gatzatzen. Hori da, abiadurari da baliatzen, ez du aparteko arriskurik hartzen, baina kolpez gehiago da momentuz, eta horri eskerrak, tantoa bata bestaren atzetik ari da egiten. Bai, domina egiten dau, lehenengo pelotazun ez da dominitan, bai, aposarren 6. pelotazun ero, domina egiten dut, dominitan da nien amaitu. Sakea da, baina bikain arrestuan Aranbarri, botera jarri da, zabaleratuz Aristegi, zabaletik zabalera Aranbarrik, orain hirugarren kuadroan jokaldia egiten ahalegindu da, apur bat behartuta iritsi da, urduritasuna ere bai, Mikel Aranbarrirengan, ze momentuz esperantzarekin jarraitzen du, hau ere gorri, 8 eta huts, aitaren batean Aristegi. Apur bat ezen gaineute lantxilkero ikustu eta Aranbarri, eta horma bizo jote mundatzera. Eta akaso txokoan zula handiago izango zuen. Bai, atza, ondan posturan atza horma bizo joteko gorputzei gulton dize, mon bierzeako. Zulorik aurkitu ezin da. Errestuan Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, 8 eta huts. Ari da irabazten gerriko gorriz ari dena, oraingoan ere, botera txokoan luze, eskerparetean sartu zaio, lagoarren kuadroan, ieskua sartzeko aukerarik ere ez du izan Mikel Aranbarrik, 9 eta huts, Enrique. Bai, 9 eta huts. Ez genuen hauxe espero? Ez genuen espero, bai, aurretik egituen partidu bizek Aranbarrikin gaur inbesteko egurra hartzi, bai, egurra hartu usta guin, olin horreazio nuleke, bai. Bai, hemen badakizu, tanto bat egin sakea hartu, gustoko pilota aukeratu eta gauzak aldatu egin daitezke. Hoxe, aldatu lekezela. Momentuz kolore gorria daukan neurketak, 9 eta huts aurreratu da Oier Aristegi, gauzak ondo egiten Lekarauzko gaztea, eta horri eskerrak abantaia, nik esan nuke, handia daukala. Sakea egin du, eskerrez hartuko da Aranbarri. Pilotaren bila, airez sartu da eskergantxoa zabalera Aristegik, ondo bildu du Aranbarrik, eta gero, horre ez dakit bote okerra, zer egin dion pilotak, ezin izan da sartu, balen tanto aurdin, 1 eta 9. Txoko nintzegu boti eta txostin jaute, hori zaila itzen da eruti, horlako bat tantu iti, ez da rarua. Ze prestatzen zara pelota modu batean joteko, eta gero beste batean jo behar, ez da arreza izaten, eta lehen esan duguna, lehen tantoa egin du Mikel Aranbarrik, joan da Saskira, gustoko pilota aukeratuko du orain,
eta sakea alde duela, berak ere bere doaiak erakusteko aukera izango du orain. Bai, hola, atzo holan pasuzan lehengun Zubizarra eta bigarren tantu nahi bene tantu gogorra, Amianok eta bizek oso gogorra, Amianok faturi epa hauan arena tantu duna, Zubizarretak bentaja handiz hartutan. Bueno, Enrique, gaur hemen irabazten duenak, Egiguren izango du aurkari. Bai, Egiguren aurka jokatuko duzen finala. Eta beste finalerdian, Zubizarreta eta Irribarria hariko dira nor baino nor gehiago. Sakea egiteko gertu, Mikel Aranbarri hortxe da, Azkoitiar gaztea, sake ona da, ondo errestoan, bikain altuera emanez Aristegi, hortxe da Aranbarri, luze jokatu guran, erasora pasatu da Aristegi, entregatu egin du Aranbarri, nahi duen egiteko aukera Aristegik, txokoan luze jokatu du, ezin ezerregin Aranbarrik abiadura gehiago ematen dio pilotari Aristegik, horrek dominatzeko aukera ematen dio, eta gero dominatzen duenean amaitzen, ari da, asmatzen ari da, Nafarra. Bai, garbi dominitan da Nafarrak. Velozidadeaz gana, ez tantu garriz gautu bez, ingerra emonda, ingerra dominetan da. Bai, serio jokatzen, bere indarra baliatuz, aurkaria momentuz behintzat, gainditzen ari da. Burumakur ikustot, Aranbarri. Moral gitziaz, edo... Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu Aristegi, sakea luzea da, zazpitik, ondo errestoan Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, nahi duen egiteko aukera, eskerrez, zabalera naita, botela azterran nahikoa egindu Aranbarrik, orain bolea sartuko da, txokoan luze jokatzeko Aristegi, bikaine eskerrera zabaldu ze Aranbarri, baina Aristegi kaltuera emanez, dominatzera pasatzeko aukera dauka, zabaletik hortxe, lauan, pilota moztu, botera eskuinez jarriko da Aranbarri, eskerrez txokoan Aristegi, Aranbarri oso behartuta sartu da, eskerrez Sotabanoz pilota irekitzen ahalegindu da, baina bere ahalegina zuzenean kontrakantxara maika eta bat. Bai, ezin dugu zuloitopo Aranbarri frontoien. Besti da temporada guztien zuen da... Bai, kantxaren erdia hartu du, berak dauka eginte makeia, abiadura handia ematen dio pilotakada bakoitzean, eta nahi eta ezin, ari da Mikel Aranbarri. Jokatzeko dagoela ikusten zaio, baina... Ni besta dutan bino burumak urtsua ikustu gaur. Amore emanda moduan? Bai, apura eta amore emanda moduan, edo desengainete moduan ikustu. Egur hundi jartzen da ibili, Bai, egiari zor, norketa ziera bintzat, gor xamarra. Bueno, niko horrelako kasuetan eskertuko nuke. Botieron baten babesa edo lagun baten babesa, animoak emateko eta... Bueno, gorputzari buelta emateko edo alein gintzeko behintzat. Baten bataz etorriko zan bakarrik izan etorriko hori iztopentan, bueno, txako guztuko botilerik gero. 11 eta bat. Bueno, Oier Aristegi ez diogu meriturik enduko, partida oso ona jokatzen ari da. Oier Aristegi tope da bil, etor da injertzut gogotzu jokatzen. Partida hau ikusten baldin badabi, Egiguren ere notak hartzen hariko da. Bai, normala da hori, etorri espada behintzat eta etorri iztopen danean eta etxetik ikusten ongo da. Aukera ere badaute, pilota zalek hori egiteko eta streamen bidez. Bueno, esan duguna, alde batetik gaurko irabazleak Egigurenen kontra jokatuko du eta beste finalerdian Zubizarreta eta Irribarria. Hariko dira nor baino nor gehiago eta binakakoan ere, lehen hiru finalerdiak erabakita daude, hiru bikoteak eta gaur laugarrenaren berri izango dugu. Atzo, kerespanago, muruak eta eskuzak lortu zuten txartela. Enrique, zer eratako partida izan zen? Lehenengotan bastante igualau, junzan zazpina igualez, onzien da hasi muru eta inzin hobeto. Bai, gero zazpini ezen, igualau du iben, da gero atza da muruak eta hartu den bentakia apur bat, eta gero gehiago ez bezan arrimo eta atzenera. Nik pepento dana jokatu gela partiduna, bai, destrakadu eskutza intzat. Eskutza apur bat dominio bitu ganatzen, da gero murua hobeto aprobetxa hurrien, bai, danak emoen euren maili danak emoen. Bueno, hortxe, eskuza, afizionatu mailan ikusteko azken aukerak, bestak beste Olazar txapelketan 13 eta bat, beste tantu bat egin du Oier Aristegik, eta hortxe da, sakearen bila, eskerparetaren bila, eskerrez bildu Aranbarrik, botera jarriko da Aristegi,
lauan Zabalera atzen ahalegindu da, eskuin Sotamanoz Aranbarri, bildu orain Aristegik, ezkerrez Aranbarri, ondo moztu du txapagainean, eta ezin jaso kasu honetan Aristegik bere joko aldatzen ahalegindu da, Zabalera jokatzen ahalegindu da, hori baliatu du dominatzera pasatzeko Aranbarrik, eta horrengoan bai, lehenengo eskuin Sotamanoz behartu egin du Aristegi, eta ondoren ezkerrez txapagaineko ona, bigarren tanto egiteko, 2-13. Bai, ondo jokatu ingo tantu da Aranbarri, Da, zera Aristegi baten bat falleti, normala. Bai, dena perfecto egitea, posible da, baina nekeza da. Bueno, hortxe da. Mikel Aranbarri, sakia egiteko gertu, Azkoitiarra, herri horretan, pilota asko maite dute. Zaki, errestuan bikain, bipareta, efektuarekin iritsi, eginda Aristegi, eta behartu gainera aurkaria, eta azkenean tanto, pentsa zehal egin izan duen, lehenengo sakea zena bikain errestatu du, eta gero bipareta efektuarekin Aranbarrik iritsi eginda, Zabalera oso behartuta, baina pilota barruan jarri du, behartu egin du Aranbarri, eta honi oker geratu zaio pilota hor txapainan, eta ezin jaso, sortea ere akaso aleginaren ondorioz, baina alde izan du Aristegik, eta azkenerako 14. egin du. Bai, oso sako, onaltzo du Aristegik, Da, horma bizek efektuaz Aranbarrik, iritsi eginda. Ara iritsi, ondo gana iritsi. Hortxe da sakean, Oier Aristegi, eskuinez, horre ematera joan da, etzion horre aire sartzeko aukerarik eman gura Aristegiri Aranbarrik, eta pilota atzeratzeko alegin horretan, altuera ematen alegin du da, eta goiko koltsoira, 15-2, harrotu egin du asko pilota. Bai. Beste aire sartu zaiten da kentziaren apur bat, atzeratziaren gora emotza, gara, gozen koltsoia dago. Txapioten da, handi gora falta. Harrike behartut ari zarenean, ez horrelako gauza gertatzen dira, ez? Dana txartu. 15-2, Oier Aristegi nagusi pase orain, luze egi, beraz, beste aukera bat izango du Lekarozko gazteak. Sasoiko ikusten da Aristegi, Indartzu, eta gauzak ondo eginez. Serio eta ondo. Hortxe da Oier Aristegi. Igaren sake hau bebetik, eskerrez ondo Aranbarri, botera jarriko da eskerrez Aristegiz irekitzen ahalegindu da, ondo horre defentsa lanean Aranbarri, eta orain erazora pasatzeko aukera dauka, luze jokatu du, eskerrez Aristegi bipareta, gainera Aranbarri behartuz, honek nahiko egin du eramatearekin, esker Sotamanoz txokoan luze jokatu du Aristegik, ez da iritsi Aranbarri 16. tanto egin du, Aristegi dena ari da ondo egiten. Dena ondo egiten da injertzu eta errez. Bai, gaur... Ez dugu arrizketan arek eta ondo domino garte eta dominitan da denin, gero amaitu. Bape arrizke bai da, partidu dut. Premia hondirik ere ez du izan horrein arte. Ez, oin arte ez dugu izan. Eroso. Momentuz bentsat Oier Aristegi. Eta ez da izango, Mikel Aranbarri alegintzen estelakoari, alegintzen ari da, baina gaurkoan momentuz bentsat aukera gutxirekin. 16-2, aurreratu da Lekarozko gaztea, hortxe da beste sake bat, esker paretetik ondo atera zaio orain Aranbarri, barruan eta tanto ies egindakoak gaizto jartzen dira, ies egindakoak buena baldin badira, nekez eramaten dira eta hirugarren tantoa Aranbarrirentzat. Ontsi egin da, abiza txonbapa, saki berak eta partidu galdu da bela ikusi da, igule batzutan tranquiltu eta animo egiten dira. Hori ere egia da, barruak askatu eta norberaren honen amateko aukera izaten da. Hortxe da Mikel Aranbarri. Saketik asmatzen duen. Bai hartu, eskuinez, erdiko sakea da, ondo errestuan Aristegi, boleaz Aranbarri, luze jokatu du orain txokoan Aristegik, eskerrez hartuko da, indarrean, airaren bila, erasora pasatzeko aukera Aranbarrik, ondo gurutzatu du, orain luze txokoan, behartu Aristegi honek bipareta nahita, txokoan ondo moztu du Aranbarrik, eraman Aristegi, Zabalean Aranbarrik, bikaina, edarra izan da tantoa, Aranbarri erosoan, bikaina aritu da, Aristegik ere defentsan lanak eman dizkio, baina azkenerako eskerrez zabaleratuta, Aranbarrik tanto egin du, hortxe errepikapena Enrique, lehenengo Zabaletik nola moztu duen zirrizta bikaina, eskerrezen nahiko egin du eramatearekin Aristegik, eta gero
Eskerrez zabaleratu egin du Aranbarrik, tanto benetan bikaina, hasi eta amaitu 4-16. Bai, hori tantu inbalotza Aristeik esango gana berriko, ni zein bizako bat tantu egiteko. Oingo ondo jokatu dut, tantu honain jo. Bai, dudabarik ondo jokatutakoa izan da, dena egin du ondo, baina hori zuk esan duzuna ez, zer egin behar dunik, mutiloni tantoa sartzeko eta gauza asko eta onak egin behar, tantoa sartzeko. Gauza asko eta onak egin behar. Eta nola jokatzen duen, gainera horre defentsan dagoenean, nahita pipareta egiten du, eskerpareta baliatuz, aurkariari, zabalera bidaltzen dio, nahita, Aristeik, behartu egiten du Aranbarri, eta bai, gauza on eta interesgarri asko ari da erakusten gaurkoan Oier Aristei. Bueno, hortxe, urtrauska bat, Mikel Aranbarrik, laugarren tanto ere egin du, 4-16, abantaila handia da. Bai, bueno, inospa estan dira, buruz inospa estan dira. Olako gauza, baina zaila da. Ikusitxe partidu zelan duen zelako diferentzietaten da veloziadin pelotiek. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu, Mikel Aranbarri. Ezkoitiarra, 18 urte. Abai hartu du, gaztea oraindik badu zer ikasi eta aurre egiteko aukera ere bai. Ezker txokoan utzi du, iritsi eginda Aristegi, ezker gantxo orain irekiz Aranbarrik, boleaz aurkaria behartuz, ezkerrez Aristegik eraman, erasoan bakarrik ez, defentsan erondo moldatzen da Aristegi, ea zer egiten duen Aranbarri nahi duen egiteko aukera, txokoa zabalean barkatu, txapainan bikaina, ezin eraman Aristegik, ondo jokatu du beste Mikela Aranbarrik, 5-16. Bai, hor bere terreno erauten da, Aranbarrik eta Zuloa eta Zabalera eta jokuen azten nien, dominitan dago, beren jokuen sartzen da nien besti peloti emoten da joko luzia egin, hor injerrien alden ditu. Bai, eta eskerra botera ondo dominatzen du, Aranbarrik horre txapainan, gaizto jartzen du. Eta oraingoan ere, tanto amaitzeko balio izan dio, ondo Mikel Aranbarri. Hor da sake egiteko gertu, 5-16. Kontzentratu, frontisera begiratu eta badoa, korreka txikian. Sake egin du bebeti, sakea da, ona da, ezin jaso Aristeik, meritoa sakatzailearena da, 6-16. Bai, ondo saka dutza. Lehen bai, sake ona egun du lehen Aristeik, sake irrestute normal garrapetxuena, tantu da apuntetako modu gutxin da. Bueno, takadotxoa egin du, gutxienez 4-8 partzela lortu du Aranbarrik eta pilotan sarri izaten da ez, galduarren 2 digitoetara iristea garrantzitsua izaten dela ez? Bai, beti izaten da, zema eta tantu gehiago itxura bat emoti tantea horrei, da partidu bai. Hortxe da, sake egiteko gertu Aranbarri. Tanto onak jokatzen azken aldian. Sakea ona da, ezin eraman. Bueno, bigarren sakea errenkadan, hau ere sake ona zen. Bai, hori sake ona. 7-16. Beti izaten donika, entrega dute txakun barik, alegin egin jeneiz de galdute jun, pentseta alegin egin je, gentile ba ikusit je, bueno, ezin txentxok eta zein etxoa, bate galdun bida dela eta alegin egitiak euze darra ezeten da. Eta Aranbarri ez dago amoren bateko, alegina egiten ari da. Alegin egiten apur bat ikusten da, buru bat, makur bat, joina apur bat errekupero da. Bueno, hortxe da, sake egiteko gertu Mikel Aranbarri. Eskerrez gora, 3. sake errenkadan, hau eramateko modukoa zen, eta ondo sartu eskerrezkoa Aristegi, baina ezin eraman, 8-16. Gora eze, prisa larri eukide du, Aranbarri atza eus biltzeko. Oraindik goiz da ez, urduri jartzeko. Berriko gorria daraman Aristegi erentzat, edo? Espada lehenbailen sakea berreskuratzea komeni, ez da? Bai, buruz, buelta ondizek hartzetxo. 8-16, Zabalera, jarra! Merez izan du partida hau jarraitzea, tanto ikusteko, haze sake egin duen Zabalera bebetik 3 justu pasata, txapela kentzeko moduko jokalde egin du, txapela kentzeko moduko sakea, bikaina Aranbarriren 9. tantoa. Bai, jarrizkete, Zabalera, laburre eta Zabaleko errezien onduen.
perfektua izan da. Ba. Sake perfektua. 9 eta 16, 7 eta hutseko partziala. Ezkerrez orain, gora. Beste sake bat, okerrezpanago, azken laurak, sakez, 10 eta 16. 10 eta 16, zazpitantu segizen. Dene, ariste egitezen da, ingerraz dominotez ere, oinbesti sakin da maitu. Bueno. Zelan aldatzen dan partidu denporak itxizien. Ya lo creo. 16 eta 2, zegoen neurketa, 10 eta 16 orain. 8 eta hutseko partziala. Lortu du Mikel Aranbarrik. Azken laurak errenkadan sake egindakoak. Sake onak, gehienak. Bueno, loterdi barruen beti, generalin asko saketan da. Hor da, restoan Aristegi, bolea sartuko da Aranbarri, erdi-erdiko izan da, Aristegi txokoan luze, ezkerre Zabalera Aranbarrik, Aristegik bildu, Aranbarri ezkerre sartuko da, Zabalera, Aristegi behartu, honek jaso, bolea sartuko da Aranbarri, abiadura emangura dio orain jokoari Aranbarri, hortxe da, ezkerre, txapagainekoan, nola menperatzen duen jokaldi hori, boleaz Aranbarri, tantu gogorra eta bikainari gara ikusten, edarto, bi parteen aldetik jokatutakoa, hortxe da, Aristegi orain bai dominatu egiten du, nahi duen egiteko aukera, bikain Aranbarri defentsan ezkerparetan sartutako pilota eta ondoren edarra. Aristegik kantxaren erdian hartu du pilota, zepoan harrapatuta ezkerre paretean Aranbarri apurban ekatuta ere bai, eta botera Zabalera naita botatako pilota izan da, pilotaka da, 17 eta 10, tantu bikaina jokatu dute biek eta oso ondo amaitutako izan da. Oso ondo joita, azkenien lan asko injadiztegik, eta Zabalera, claro, besti partidu lehenengo tantu izan bat zen zetorko zen, neki irte izan da, tanto luzi eta partidu nekiaz presa hartutu dut, pegarrizko barik, injago Zabalinen bere tantua. Tanto polita ikusi dugu, tanto polita gari gara ikusten, Bai. Detaile politak bien partetik. Bueno, Oier Aristegi, sake egiteko gertu 17 eta 10 ari da irabazten. Nafarrak sake egin, luzegia, beraz, pasa, beste aukera bat izango du Aristegik, 17 eta 10 urduri jartzeko motiborik ez dauka oraingoz. Ondo esalek ez zire, besti datorren nien beti jauten da arduretxu, Tranquiltzi ez da hona izeten hor, Bueno. Olako situazio. Ez, lasaitu ezkero gero, ordaitzeko arriskoa goten data. Hor da, sake egiteko gertu Aristegi, bigarren aukeran, hau motzagoa da, ezkerrez Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, lauan, eskuinez, txokoan luze, botela azterrean, ondo Aranbarri, pilota atzeratuz, luzeegi, 18 eta 10, dominatzera pasatzeko pilotak da indu, ondo gozatu du botela azterrean, baina luzeegi, 18 eta 10. Bai, botela azterrean, sartute, alaina pasako da neu, puesto pentsa, frontizin beti gora eta bastante goizen jodut. Ondo gozatu du. Bai, ondo. Bueno, 18 eta 10. Bueno, honi nio, beste lehenko gotakada bat ingo alozkizo. Partidu ez dutuleke, baina beste bentaja da nien. Bai, sortze tantoko renta handia da. Hor da Aristegi, bote eskuinez hartuko da orain Aranbarri, erasora pasatzeko aukera, ezker gantxoa on Aranbarrik, ondo jaso du Aristegik, Aranbarrik txokoan luze, ezkerrez, jaso Aristegik, indarrean Aranbarri, Aristegi bere lekuan orain ezkerrez hartuko da, txokoan utzi du, baina entregatu egin du Aranbarrik, txokoan ezker paretan luze jokatzen ahalegindu da Aristegi orain ezkerrez bipareta behartu egin du Aranbarri, honek jaso, txokoan hilda geratu zaio, eta ezin horrek gaizto jartzen dira pilota eraman gura duena entzat, eta hori gertatu zaio Aristegiri hor ezker pareta ikututa, erori egin da pilota. Aurrerako pelotazun bezose pasizako ban estrepezari ez dugu ondo jo peloti eta ero bigarrenin, Ezin horre, pilotaren zain geratu da, eta eskua sartu denerako, Jauziako peloti, bera. Jauzi, eta ezin jaso, baina eutze egin dio, Aranbarrik, tantoan, Aranbarrik, oinio jokatzeko da. Lehenengotan itxi hartu zen, bentaji hartu espadutza, partidu gongo zen. Bai, 9 eta huts aurreratu delako Aristegi, gero 16 eta 2 ere bai, baina 8 eta hutseko partzela lortu du Aranbarrik, eta une honetan 11 eta 18, hortxe da bebetik Aranbarri, ezkerrez ondo Aristegi, Aranbarri ezkerrez Zabalera, baina entregatu Aristegi indarrean Aranbarrik, ezin horre ezkerrez gurutzatzen ahalegindu da
Aranbarri, baina gainera etorri zaio pilota, entregatu egin du eta erraz iritsi da Aristegi Zabalera, indarra eman dio, ezker paretetik bizi atera da eta ezin jaso Aranbarrik, 19 eta 11. Bai, gaizki kundu Aranbarri ezkerra idea, eta gero, injarkitxia zabaldu du peloti, altura hundira. Da errez bestiei... Entregatu egin du. Ama maitxi, eta besti gandi pelotazu, gero beragu da honen. Hori da, erasora pasatzeko aukera izan du eta baitxa baliatu ere. 19 eta 11 txen hartzen bi pilotariak. Ikusten dugu Aranbarri, Platanoa janaz, Aristegi berriz, bere laguntzailearen botilloaren aginduak entzunez. Bueno, sortzitan dugu errenta dauka, baina arnaz ez dugu ikusten dugu, eta horrek esan gura du, lan egin behar izaten dela, 22 iristeko, ez dagoela besterik. Naiz eta markaioan abantaia haundia izan hasieratik. Markaioan abantaia eukiarren topera izko gatzen, horrez dago, bentaki daute, inorre relajatu ez dago. Bueno, bortxe da, 19 eta 11. Momentuz Aristegi nagusi, gogoratu, gaur irabazten duenak Egiguren Azpeitiarra izango duela aurkari finalerdietan. Eta beste finalerdian, Iker Irribarria eta Zubizarretan, nor baino nor gehiago. Baina Egigurenen kontra jokatzeko, gaur partida hori jokatu gura duenak, 22 beharko ditu. Momentuz gertu, Oier Aristegi dago, 19 eta 11 ari delako irabazten. Mikel Aranbarriren kontra. Hor da, sakean Aristegi, eskerrez Aranbarri, ondo, pilotaren bila Aristegi, esker gantxoa bikaina nola joan den, kantxaren erdi-erdian, aukerakoa zuen, baina gero bikain gurutzatu du, indarra emanez, ezin ezerregin Mikel Aranbarrik 20 eta 11. Ez, sakagu ondo inau. Da erosakuen errestu aide kunde ondo arrizgotu zabalea garrez. Hori da, ondo jokatutako tantua izan da. 20 eta 11, Lekaruzko Gaztea irabazten. Gertu dauka, garaipena. Biribiltza falta zaio, orain arte egiten ari den lan ona. Lan oso nahi jena Aristegi, Injertzut, segurut partiduna jogatzen. Hortze, sake altzetan daitu fallo batzu, baina ustantzin ondo. Bueno, borantxe, sake egin du 21garrena, sakea ona zen, eskerrez sartzen adegin du da Aranbarri, baina ezin eraman 21 eta 11. Neurketa zienetik 33 minutu orantxe. 9 eta huts, 16 eta 2, 10 eta 16, eta orain 21 eta 11. Beti ere, Oier Aristegi aurretik. Txaloak, Lekaruzko Gaztearentzat ondo merezitakoak, lan bikaina egiten adielako, eskerrez jaso Aranbarrik, indarrean eskuinez Aristegi ondo, eskerrez Otamanoz Aranbarri, botera jarriko da Zabalean Aristegi, botera Aranbarri txokoan, eskerrez Aristegi orain nahi duen egiteko aukera, esker gantxoa bikaine gurutzatu du bere neurketa borobiltzeko, amaiera ezin hobea eman dio neurketari eta azkenerako 33 minutuko leian Enrique, Oier Aristegik merezitako garaipen eskuratu du, 22 eta 11 hartu du mendean Mikel Aranbarri. Partidu zeditxo jokatute eta kitsi harrizekute eta ondo jokatute, Nik uste, leloke dizak itxin jeta zeditxo jokatute inagela. Tanto batzune, bentaki monbalotza eta holako leloke dizak bat erobi, nigulez sarritzen partiduke bestalda puten da gulti. Zer dinuen, hor datoko da. Bueno, une batetik bestera hementsi izango du Oier Aristegi, lan bikaina eginda, garaipenarekin gustora, Oier, Gabon. Gabon. Bueno, 22-11, merezitako garaipena eskuratu duzu, ondo jokatu duzu eta gaurkoan gehiago izan zara. Konten, irazita, komoda ditu naiz, tarte batean kosten zai, bera mugitu inau, baina bertzea konten.
bederatzi eta hutsa aurreratu zara, pentsatzen dut horrek, beti ere lasaitasuna emango zizula, zure jokoa erakusteko, gero 16 eta 2 ere bai, 8 eta hutseko partzela lortu du Aranbarrik, 10 eta 16 gerturatu da, zer pentsatu duzu une horretan? Ongi sakea restatzea, sakeakin minein hau, sartu bastante sake, eta batez ere sakea ongi restatu eta ero abiadura eman. Abiadura eman diozu eta aparteko arriskurik hartu gabe, dominatu egin duzu, ia neurketa guztian zea. Eman diot, beraik kosa iten zaien pixkat, eta hartaten ez dut inbertzen eman, eta orden ja aurrean hasten hasi da, eta bai, konten. Oier, finalerditan zaude, Egiguren izango duzu aurkari, ja hor, lau honenen artean, gauza handia da, Olazar txapelketan. Bai, a ber, Egiguren kontra, partitu zaia, eta maila hona baten duen. Zorionak. Eskerrik asko. Hauetxek Oier Aristegiren esanak, garaipen polita eskuratuta, finalerditarako txartela eskuratu du, Egiguren izango du aurkari gogoratu, beste finalerdian Zubizarreta eta Irribarria hariko dira nor baino nor gehiago, eta behin Kaiolakoa ikusi ostean, orain binakakoaren berri emango dizuegu, dagoeneko beroketa ariketak egiten ari dira, eta partida nagusikoak berotzen ari diren bitartean, guk atzera egingo dugu denporan, eta 2002ko finalen berri emango dizuegu. Gozatu, benetan edarrak izan ziren eta. Gogoratzen zara oraindik afizionatu mailan Zaldibarren jogatu zenuenean, ze moduzko burua daukazu gauza hauetarako? Buru txarra hauetek esan, baina akordatzen naiz, ez? Oso berezi izaten zen urteko azkeneko unen, okerrez banau, eta lauterdiko partidua jokatu nuen finala uste Togaran kontra jokatu nula, eta esan oso torneo berezia, ez? Eta posten naiz hainbeste urte inizana eta aurrea behitzeko eta animoakin, ez? Zure figura zarete, baina afizionatuek behar dute horrelako plaza bat, edo horrelako plaza asko erakusteko bakoitzak zenbat jokatzen duen, ez? Durik gabe, afizionatu mailen oso importantea torneo berezik izatea eta pilotarik gogoakin joatea, ez? Eta hola exigitzen da bate bai, ez? Torneo politietan eta ilusioa sortuz. Horrendik norbaitek lana egiten duela, egin gero, zuek bezalako pilotariak egoteko. Egia esan, profesional mundutik aparte beste jende bat, jende asko afizionatukin lan handia egiten ibiltzen dena, egia esan asko eskertzen da, ez? Gu hor gauden arire bai, eta pilotari gaztek etortzeko, ilusioakin eta gauzek ongin ez, ez? Berriz ere bai. Berriz ere pasa. Luze egi. Zei eramar. Duna. Ezkerrez Mendizabalek, eutxi. Eman da, eman bai. Zabaldu orain. Eta hor, traba pixkat egin dio, Mendizabalek. Traba pixkat egin dio. Degantitxu arranko dugu altuna. Ez dut uste propio egindakoa izan denik, ala beharrez egindakoa bizik, baina ala egin dio. Alde bada nahiago, arerio egiten badu ere, bukatu behintzat. Reozgor jarrita ari dira bia pelotan. Batako pestak ere bai. Nola maituko tezaigu, tanto luze hau. Ene, gurutzatu du, Mendizabalek. Ezin gurutzatu, Mendizabalek. Aire orain. Mendizabalek tantoa bukatu dezake. Formabikoa, eta ederki bukatu du hain tanto luzea izan dena. Bai, oso tanto luzi eta gorra, eta zenien oso ondau ametitu tantu da, Ormabizek eta horrete, apur bat tantu da, domine gorreako pelotaz egin dugu, altunak aide hartute entrega dutzen nien, handik itoko bat tantu da.
23. Atera du Mendizabalek. Agindu nahi. Artunak horrelakorik ez du desio. Baina berriro arriskoan dabil, joaren bota oso atenti bota du. Mendizabalek airez, Zabalera eta kanpora. Zabalera eta kanpora kontra kantxara. Suertetu ez da, Artunak. Zorteri gabe dabil. Oso zituen piloto eta nina dutzik hortik inkago partidu. Mendizabalen azken zakea. Azken tantuaren bila. Amorraturik. Jarrobikoa. Altunak. Zoste ingurura. Ezkerre zabaldu. Mendizabalek. Altuna, hanketara. Hori egiten du ondo, Mendizabalek. Kontiz aprobetxatu eta tantoari lasai aldia eman. Altuna. Ez, eta amaitu da. 22 eta 13. Olazar txapelketan. Lauterdiko txapeldun da. Aratz Mendizabal. Amazortzi urteko gaztetxuok txartu egiten duen. Errazatu egin. Erantzuna gainean da. Ondo zagarrain. Gozatu gabe, baina ala ere atzera. Erauzkinek. Eta Zogarrainek maldizio eta guzti eramaterik ez. Ondo monda, guztiak, ondo konzulu du zula, eta ezkerreko orman ez da japur bat gora urten edo, bera pintzuken nahi nio gora txurzik zagarren dut eta. Konpondu dira, konpondu beharreko arazotxoak. Eta gogoratu markagailuan zazpitanturen aldea dela. 8-1. Eguzkitza, pilota bazterrera, txapa gainean moztuta. Normabikoa hor. Txosta. Ondo eraman du ala ere. Erauzkinek. Horri ez egindakoa. Garbi ez egindakoa, baina irabazlearen sortea. Hora rainen zakea. Eramaterik ez. Honen apur bat makalunia urtero. Ostantzien euronera jokatu urtero. Ondo. Erauzkinek atzera. Zota manaz erantzun dio Okinenak. Herriro ere ze pilotaka da bolitza. Horein barruan utzi. Eta helduaren Zogarrainek eramaterik ez. Eta lehen da biziko eskerra zartzen duena. Hauzi izanen da. Eguzkitzaren azkenengo sakea. Partidu honetan. Sake zitala eta amaitu da. 22 eta 7 meritu osoz. Garaile. Zaldibarren. Eguzkitza eta Erauzkin menpean hartu dituzte. Hasieratik eta bukaera arte irudia eman dute gehiago zirela. Hasieratik pelotzi emoten. Gero jobe gehitxu egin zinabe eta partidu oso dutia dominetan. Partidu oso nondia azule dominetan. Gure hamburguesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk, zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hamburguesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuaitz bat.
Gabon berriz ere pilota zale kontatu dugu Kaiolako partida eta orain binakako lehia kontatzeko gertu hemen ere, azken finalerditarako txartela egongo da jokoan, Aingeru de la Fuente eta Joseba Aldabe hariko dira alde batetik eta Beñat Senarre eta Aratze Oliden bestetik. Enrique, zetra sartzen diozu neurketari? Nik trazia partidu bastante estu izango dela ustot, Senar da Oliden partidu bi oso onak itua. Bai, horrek ez da dugu izan gure dana zertzei, zehone bestiok zerrenda buru ondia, zerrenda buru zein Kanabal Aldabe. Ero Kanabalek ezin izin dugu etorri, sartu dugu de la Fuente, baina. Ni apurra bat de la Fuente eta Aldaben alde ikuste dut. Baina, partidu gogorra izango da lapen. Ikusiko du, zer ematen duen neurketak, hortxe dira, gerriko urdinez hariko diren Senar eta Oliden pilota probatzen. Eta gorriak berriz zain. Gaurkoan ere erantzun ona, pilota zaleak, Olazar txapelketari eman diona, bai frontoian bertan eta baita streaming bidez. Eskerrik asko guztioi. Kinelak ituen zeretik, Kinelak euneko 52 ingi gorrizen alde eta 48 urdin. Beraz, katedrarentzat pronostikoa ez dago garbi. Ez dago alde hundirik. Badute Federik beti gora datozenekin, horre zerbait erakutsi dute. Oin hartin partidu gonak itu eta bestiek izen gehiaguk izen arren jentiek esperantzi badeko. Hemen kantxan erakutsi behar da, norberaren balioa, Enrique. Hemen kantxanik, izenaz ez da jo. Hemen etorri jainin bida. Bortxe, lehen sakea egiteko gertu. Gerriko urdinez, Beñat Senar, Ataundar gaztea. Hortxe da, bai hartu. Eskuinez sakea esker paretetik ondo aterako zaio Aldaberi. Eskerrez ondo errestoan, botera jarriko da Oliden. Pilota atzeratu, eskerrez Aldabe, botera orain Senar, eskerrez indarrean. Hortxe kantxaren erdian zain de la Fuente. Orain aukera erasora pasatzeko de la Fuente berak, esker sotabanos pilota atzeratu Senarrek, zazpita erdian Aldabe. Eskerrez pilota pasatzen utzi du, keinua egin du. Senarrek, Olidenek ez du behar den moduan gozatu, atzetik aurrera eginda ondo Aldabe, eskerrez Senar, zabaletik orain Oliden, lauan eskerrez zabalera, Senarrek ondo kantxak kubrituz Aldabe, eskerrez orain de la Fuente, zabaletik behartuta, baina ondo Senar defentsan, gero boleaz sartu da de la Fuente, eta hor laugarren kuadroan eskerpaetan sartu egin zaio Aratze Olideni ezin eraman lehen tantoa gorri, lehen tantoa Oliden de la Fuentek lortu du boleaz, bat eta huts. Ondo eskadautu, onda Oliden, joteko zazein bastartu iakota ezin erun. Zuerte txarra gaukidu. Hortxe da, Aingeru de la Fuente, eugiko gaztea sakea egiteko gertu, berak egin du, orain arteko tantu bakarra, eskuinez boleaz, eta orain neurketako lehen sakea egiteko aukera izango du. Hor da de la Fuente. Eskuinez, pilota atzeratuz, restoan Oliden, ondo jaso du, pilotaren bila de la Fuente, ez du behar de moduan gurutzatu bere esker gantxoa, eta dominatzera pasatzeko aukera Senarrek, behartu egin du Aldabe, honek ondo eraman du, irutardian atzera Senarrek, sortzian zain Aldabe, eskuinez, pilotaren bila Senar pasatzen utzi du, Oliden, geratu egin zaio apur bat pilota, labur geratu zaio, baina ondo moldatu da, Aldabe. Pilota atzeratuz Oliden, zazpita erditik eraman, pilotaren bila de la Fuente, baina pasatzen utzi du, ez du behar den moduan gozatu Aldabek, zazpitik Oliden, Aldabe orain, zeita erdian, pilota atzeratu guran, ondo gozatu du, sortzian Oliden, pilotaren bila doa de la Fuente, pasatzen utzi du, sartu egin zaio Aldaberi, nahiko egin du, botera Senar, pilota atzean jarriz,
Bederatzitik eraman aldabek, nahiko egin du, Senarrek zer egiten duen txokoan, bikain! Hola joan den pilotaren bila aukerakoa zuen, Zabalera joan da De La Fuente eta txokoan utzi du goxo, Beñat Senarrek pilota, bana marka Joan Enrique tantu polita. Bai, lehenengo pelota zoedarra jodau, eta gero engaina bintxau De La Fuente, Zabalera plantilla ipinit, ezulora jota, larra jarrezgo barik eta ondo, tanto. Hori da, aurkariari gorputzarekin erakutsi dio, Zabalera botatzeko asmoa zuela, baina gero, iritzi aldatu eta txokoan hilda utzi du eta bikain amaitu du tantoa Beñat Senarrek. Ezkerrez errestoan aldabe, pilotaren bila Senar pasatzen utzi du, Oliden gozatzeko modukoa da, bizkarra erakusteko modukoa pilota sortziterdian, aldabek eraman, Senarrek zer egiten duen, ezkerrez botera Zabalean, behartuta baina eraman De La Fuentek, Olidenentzat gozatzeko aukera ez du behar demodango atzeratu, eskuinez aldabe, zer egiten duen Senarrek eskuin Sotamanoz, kanpora, horre dominatzera pasatzea gura zuen, ondo sartu da, baina ies egin dio pilotak 2-1. Atzela lagundute, berak dominak pentsa du epen, tonik Sotamanoz hartute bai ez dut entzin piloti eskapa. Bueno, hortxe, 2-1 egin du Pikote gorriak, berriz ere, sakearen jabe, Aingeru De La Fuente eta Joseba Aldabe, eugiko eta igantziko pilotariak. De La Fuente, sakera, bebetik egindako sakea da, Olidenek, ezin erraztuan, hauek bebeti datozenak, indarrean datozenak kontrolatzea zaila izaten da. Ondo sartutza eskua, errez behi gora ize. Gora, bai. Ies egin dio, ez dira errezak izaten, honek indarrean datozenak kontrolatzea. Velocidade ekartzen da peloti. Hori da. Euntzin bizako horri golpi bota ezkero peligroso izaten da. Bueno, hortxe, 3-1, bitantuko errentak horrientzat. Sakera De La Fuente. Eskuinez bebetik hau ere, oraingo ere, ondo errestoan Oliden. Aldabe, eskuinez, sortzitik, Oliden, pilotaren bila, De La Fuente txokoan utzi du, Iger egin dio Senarrek eta pilota atzeratu egin du, eskuin Sotamanoz Aldabe, hor da Oliden, zazpitik pilota atzeratu, Aldabe, zeiterditik, eskuinez, zeiterdian Oliden, Oriotarrak ondo gozatu du, zazpitik Aldabek, pilotaren bila doa, Senar, pasatzen utzi behar, eta ondo moldatu da horre Oliden, eskatu egin dio gainera. Eskuin Sotamanoz Senarrek pilota atzeratu, ondo gozatutakoa, zazpiterdian sartu egin zaio, eskerparetean Aldaberi pilotaren bila Senar, esker gantxoa ona da, Zabalean zain De La Fuente ondo defentsan, zer egiten duen Olidenek pilota atzeratu, ondo bere lekuan Aldabe, eskuinez. Hor aukera ona izan du, Senarrek tantoa amaitzeko, esker gantxoa ere ona izan da, baina De La Fuente zain zeukan, kontrakantxan eta jaso egin du. Oliden, zer egiten duen De La Fuentek esker gantxoa, ondo horre Senar, pilota atzeratu, zazpitik Aldabe, pilotaren bila Senar, baina eskerpaetetik atera egin zaio, eta atzelariari utzi du, boleaz De La Fuente txokoan aurkaria behartu duran, txokotik txokora, Senarrek bikain, kantxak kubrituz, eta gerria sartu eta pilota atzean jarri du Aldabek, pilotaren bila orain De La Fuente, baina Olidenen pilotakada bikain izan da, buena gitarekin konformatu ez eta kendu egin du, orain bai aukera du De La Fuentek, esker gantxoa bebetik egindakoa bikaina izan da, 4-1, Enrique. Da, tanto ondo jogatuta, Bai. Tanto derra. Lehenengo Senar da haurek dominetan, da gero Aldabe hasi da peloti joten atzera, eta atzien Aldabe domine du, deskerra idie De La Fuentak amaitu, lehenengo ondo jokatu eta gero ondo amaitu. Bai, eta azken errematea eretzen Samurra hor bebetik sartu da, eta horrelakoetan ies egiteko aukera ere egoten da, eta ez ondo markatu du, eta ondo amaitutako tantua izan da. Leku honin sartu, enja pitxerri inguruen da hortik aukera geza. Pitxerretzen sartu, iterretzen sartu. Aldea dago. Aldeen dize dago. Hortxe da, sakia egiteko gertu, Aingeru De La Fuente, bebetik hau ere, eskerrez ondo Oliden, botera jarriko da De La Fuente, txokoan luze, eskerrez De La Fuente bildu, Aldabe, bost erditik pilota atzeratuz, 8 erdian, ondo
Ara Zoliden, Aldabek ez du behar demodan gozatu, eskuin Sotamanoz Senar, iese indio Zabalera, baina borruan, esker gantxo orain Senarrek, Zabalean De La Fuente, pilota atzeratu. Eskerre Soliden, De La Fuente pasatzen utzi du, Aldaberentzat aukera ona, pilota eskuinez, sortzi terdian jarri du, Eskerre Soliden, ondo. Beste aukera hon bat Aldaberentzat, Eskerparetaren bila, nola bilatzen duen Eskerpareta Aldabek. Hor da orain, txokoan utzi du De La Fuente, Gierri indio Senarrek, pilota atzeratu eta lanak Aldaberentzat, ondo Eskerrez. Ea zer egiten duen Olidenek, dominatzera pasatzeko aukera zuen, ez du behar den moduan gozatu. Bostean Aldabe, orain zazpiti moldatu beharko da, apurba sartu egin zaio, tantu gogorra, Enrique. Bai, partidu gogorra, zeien. Esker gantxoa De La Fuente, Zabalean zain Senar, pilota atzeratu du, bolea sartuko da, De La Fuente eskerrez, orain Oliden, ondo, Zabaletik zazpitik Aldabe, ea zer egiten duen Olidenek. Ematen, bai, dominatzen orain aurkariari bizkarra erakusten. Senarra pasaten utzi du, zeitik, sartu egin zaio apur bat Olideni, De La Fuente erasora pasatzeko aukera, esker gantxoa indarrean. Botela azterrean orain De La Fuente, esker gantxoa Senarrek kontrarazoan, Zabaletik bildu Olidenek, eskuine atzeratu gura Senarrek, ondorain Sotamanoz bikain Aldabe eskerrez, ondo Oliden, haze tanto ari garen ikusten, landutakoak gogorra eta borrokatua. Eskerre Senarrek eraman bitardian Zabaleratu ireki egin du. De La Fuente ondo Senar defentsan lau pilotariak bikainari dira. Iez egin dio azkenerako Olideni apurua behartuta iritsi da Zabalera eta uste dute ematera joan dela, baina ez du gerriak, gorputza behar den moduan sartu, 5-1. Ez, ematera juntat eskapa hitzat, da justo txapik, justuen, Gaize dudak, izena, baina, sentimetro bat gologoa joa lau, tanto. Baina, sentimetro bat bera jodu eta falta. Da bosta bat. 5-1, De La Fuente eta Aldabe irabazten, bai, tantoak gogorra dira, baina ia beti gorri. Galdu bitxio gorrezek. Zarretien esaten dana, galdu ez dara haiki bakarrik, egin gero galdu ez. Hori da. Gorrezek galdu ikena egitxio. Sakia egiteko gertu. Amaitu De La Fuente politia egin da bila. De La Fuente, dana da biz pelota ondo. Hor da, sakean De La Fuente eskerre Soliden. Barruan, guztu, baina barruan. Pilota rotuz orain eta egurrean Aldabe eskerrez Oliden pilotaren bila, hor De La Fuente ez du ondo neurtu azkenean Aldaberi utzi behar, bolea Senar, bikoterei lagundua, txokoan utzi du, bigarrenean jaso du Senarrek, bikain orain ikusi du oso atzan zegoela Senar pilotaren bila joan da eta txokoan hilda utzi du Senarrek ikusita Urdinen aurrelaria oso atzeratuta zegoela, eta horri eskerrak 6. tantoa, 6-1. Bai, 6-1, hemen tanteuen alden dizartzen. Nola ikusi duen jokaldia De La Fuente, ikusi du Senar, baina 5. kuadroan zegoela, pilotaren bila joan da, txokoan utzi du, apur bat atera egin zaio, baina naiz eta bere burua lurrera bota duen Beñat Senarrek ez du izan jasotzeko aukerarik, eta horren bestez 6. tantoa, eta lehen atxena, norketa honetan 6-1. Horregatu da, bikote gorria, Enrique. Bai, ikusten dira, bueno, dana da biz, ondo jogatzen, Oliden ondo jogatzen da, baina atzien be, apur bat dominio egiten da gorrizek. Da hurrin amaitu be, injerkitzitxeu, amaitu be, hobeto De La Fuentek. Alde biztan gehitxua izen ezkero, partidu bezaldera juti izaila ikustot. Bai, Josep Aldabe, ez da korputza hondiko pilotaria, baina eskuinez gozatu egiten du eta dominatzen ari da, neurketa zira honetan. Bueno, 6-1, hori bai, oraindik ere mundua geratzen da hemen, hemen lanean jarraitu behar da, eta nik uste dut urdinak lanerako daudela. Eta la behar du gainera, final erditarako txartela dagoelako jokoan, Enrique, iaren 15ean, gaurko irabazleak, Mata eta Iruritaren kontra hariko dira. Bai, lehen da biziko partidua, emakumin semifinala. Bueno, eta ondoren, iaren 22ean, Igo eta Ugartemendia, Muruaren eta Eskuzaren kontra. Partida bi, benetan edarra, zein baino zein edarragoa. Bai, horre
favoritoi nire gustatik. Horre leuretan, kineli hilike, aber zeinekea sartzen da. Egongo da kiniela, katedra zer esaten duen partida horietan. Bien bitartean, lehian jarraitzen dute, hemen lau pilotariek, azkena sakez egin du, De La Fuenteko Ries egin dio gora. Olideni 7-1. Bueno, eramateko moduko sakea zen. Baina, ez da posible izan. Aingeru De La Fuente. Hor da, sakea egiteko gertu. Eskuinez, ies egin dio pilotak, kasu honetan. Zenarri. Bai, Sotamano sartzen ahal egin du da, pixkat behartuta sartu da. Bai, betxun hartu behin jut, eskapa izabeltz. 8-1, azken bitantoak sakez. Oparitxoak, biak alabiak eramateko modukoak zirelako. Bai, eramateko moduko. Bueno, Horrek apunta biten dira, horrek bestiek apunta biten jut, eure galdu ez, da gero tantu gein, ja bestinak apuntau galtzaituena, aurrera. bai, tiki, euren bidea egiten, ezta? Pizkanaka. Bueno, errestuan Oliden, aldabe, lautik pilota atzeratuz, bolea sartuko da, Senar, aldabe hor, zuloa tapatuz, txokoko zuloa tapatuz. Ea zer egiten duen orain Senarrek, eskerre, zabaleratu, De La Fuentek, moztu, lauan Senar, pilotaren bila De La Fuente, arra, lehenengo txokoan moztu, laugarren kuadroan eraman egin du Senarrek, baina kantxaren erdian eskerrez sartu da, beti esaten dugu, kantxaren erdian eskerrez sartuta, eskergantxoa eginda, barrizkoa dagoela, kanpora joat ies egiteko, baina kasunetan motzean txapa gainean ondo bihurritu du. De La Fuentek 9-1. Oso ondo De La Fuente. Baino tantu du, lehenengo zuluen luze moztu, da gero ez da benin ganetik pasauz, zabalera, esker gantxua. Bai. Hortxe da, sakean De La Fuente, eskuin Sotamano, Senar. Ondo errestuan orain, aldabe pilota atzeratuz. 9-an zain Oliden, eskerrez hartuko da. Horra, eskuinez orain aldabe, moztu egindu. Biena tartera ondo defentsan Oliden, eskergantxoa bikaina. De La Fuentek ondo defentsan Senar, eskerrez aldabe atzeratu. 8 Oliden. Atzelaien harteko lehia orain, zeitik. Aldabe. Eskuinez Oliden, aire sartu da De La Fuente, botera Senar, bipareta efektuarekin, arra! Ez ustean, arrapatu du horre, Senarrege De La Fuente, abiatu denerako, baina nekeza zuen, iritsi da, baina oso behartuta, bigarren tanto aurdinentzat. Oso behartuta eta zintuen ganera junta. Bai, hor leku gutxi zuen, da ondo baliatu du Senarrek bere aukera. Efektu emotza eta ondo. Hori da, horre preso, Bai, preso hartu dut, eta gero. bipareta egin du, eta Pelotia. ez du aparte izan, eramatea, baina pilota jo bai, baina ezin jaso. 2-9. Oraindik ere, abantaia polita dute De La Fuentek eta aldabek. Baina sakerako gertu, Beñat Senar. Ataundarra. Zubizarreta albizu Senar, ataunen ere, batek ondo egiten duela lan frontoiaren bueltan. Enrique. Bai, ekipo hona dela, autonen ekipo indiri dugu, pelota jogatzen da. Bueno, bortxe da, pilota atzeratuz De La Fuente, orain behartuta bera, ea Senarrek zer egiten duen, botera jarriko da laugarren kuadroan, eskuinez pilota atzeratu, aldabe behartuko du, eskerrez jaso egin du, ea Senarrek aldabe behartu, orain botera jarri beharko da, 8 jaso, ondo defentsan. Senar, esker gantxoa, arra, motzean egindakoa, jaso egin du De La Fuente, gero boleaz entregatu egin du Senarrek eta aldaberentzat aukera, pilota atzeratu egin du, 9-erditik, Olidenek jaso, De La Fuenterentzat aukera, honek ere ez du gozatu, erdi-erdikoa, Senarrek jaso, eskerrez aldabe, nahiko tanto aldrebez ari gara ikusten, orain. Eskuinez Oliden, esker paretaren bila, zeitik, aldabe, ondo moldatu da hor. Eskerrez Oliden, lan serio egiten, aldabe. Ondo jokatzen ari da. Aldabe oso ondo da. Hor da aldabe, bera, bostetik, pilota atzeratuz eskuin Sotamanoz, Senar.
Eskuin Sotamano zera berean, aldabe, beste Sotamano bat, Zenarre kasu honetan. Pilota sortzean jarri du. Eskuinez, Zenarre zer egiten duena, txokan luze, Ezkerrez. Ezkerrez pilota atzeratu duena. De la Fuente eskuinez holi den, dominatzera pasatzeko aukerarekin sortzitik aldabe. Zer egiten duen Zenarre pilotaren bila, txokan utzi du, ona da. Ezin jaso, ona zen Zenarren alegina, horre Ezkerrez txokoan goxo utzi du, abiatu da De la Fuente, baina ez da iritsi, 3-9. Joingo tantu gogorra, Sotamanu ginja zerien horre dominio da tantu, eta gero Zenarrek zabalerako engainaute zulun oso ondo itxiki pelotia. Bueno, hortxe, tantoa, 3. tantoa, ona izan da. 3-9, baina Zenarren tantoa. Azken hau. Hor da tandarra, beste sake baten bila, azken bitantoak urdin. Baina, eskuinez errestuan aldabe. Gora, ez, barruan da. Holi den, 5 erditik, pilota ondo gozatuz, atzeratuz, 9 aldabe. Eskuinez. Ezkerrez jarriko da orain holi den. Aldaberentzat, dominatzera pasatzeko aukera. Eskuinez, aire sartuko da, ez. Azkenako pasatzen utzi du Zenarrek. Holi denek eskuinez pilota atzeratu, Ezker paretean Ezkerrez. Aldabe. Berriz ere aldabe. Zer egiten duen Zenarrek, Ezker gantxo indarrean. Ezkerrez hartu da De la Fuente, orain holi denek hor Horritza izin galtzeko peloti. Eurek dominetako eta tantu dominetako pelota zuki dut, bera galdu. Bai, horre gerria sartzerakoan da, ez da pilotara ondo jarri, eta ies egin dio pilotak. Torpetxo juntu junda, ez da jarri ondo, eta bai horrek eukerok galdu, da ero bestik apuntau, hori alde den dizera. Bai, bueno, atzelari batzuik kostatzen zaie horre, aurreko kuadroetan eta gerria sartzea, eta ez da beti zamurra izaten, profesionaletan ere ikusten dugu, Bai, hemen bine ofizio gehiago eta pelotari gehiago izen arren, besteleko dutan, pazten dira. Bueno, hortxe da, beste sake baten bila, hain geru De la Fuente 10-3. Ezker paretetik ondo atera zei holi deni, Ezkerrez, ondo bildu du. Aldabe bostean, pilota atzeratuz, eskuinen sartuko da, 9. kuadrotik, holi den, botera, De la Fuente, Ezkerrez, airez, Zenar, eskuinez bildu De la Fuente, pasatzen utzi du Zenarrek, ez du gozatu holi denek, eskuin Sotamanoz pilota atzeratu De la Fuentek, holi denek eskuinez, ea zer egiten duen aldabe, 5. kuadrotik, pilota atzeratu, 8 erdian holi den, Ezkerrez aldabe, 7 holi den, aldabe orain, ea zer egiten duen holi denek, dominatzera pasatzeko aukera ez du behar den moduan gozatu. Aldabe, hobeto gozatu du Ezker paretaren bila, Zenar sartu da. Leitzer zen Ezkera sartut lagunei laguntzeko bien, bai, ostantzin ez ebez. Horra Zenar, moztu egin du, ona da! Ezin jaso, eskua sartu bai, baina azkenean kontrakantxara. Zein ondo moztu duen orain, zirrizta bikaina benetan, bainate Zenarre, txapagaineko edarra, ezin jaso, ezin eraman hain geru De la Fuentek, 9-10. Bueno, hasi di apur bat bizitzen urdin epe. Lehenengotan kostazak arranketi, bai, bueno, pelotan egin itxizien da, beti tantu bestaldera. Egin hasi di apur bat jokun gehitxua sartzen. Bai, orain tantoak alde batera zeinbestera erortzen dira, hasieran ez bezala. 9-10. Zenarra eta Olidenek 4, De la Fuentek eta aldabek 10. Zenarrentzat aukera, pasatzen utzi du Olidenek, nahi duen egiteko aukera, pilota atzeratu, aire sartuko da. Bolea aldabe ondo, Ezkerrez, Oliden ondo osatu dorengoan ezkerkada edarra, Zabaletik aldabe ere ondo. Pilotaren bila, txokoan utzi du Zenarrek, jaso egin du De la Fuentek, Zenarrek pasatzen utzi, Olidenek atzeratu. Zazpitik eraman aldabe, pilotaren bila, Zenar behartu egin du De la Fuente, eskuin Sotamano Zenarrek atzeratu, aire sartuko da aldabe, dominatzen ari dira urdinak. Holi den, pilotak da ona, 9 aldabe, gora, bai, tantoa dominatzen urdinak eta gorriak behartuta, azkeneran,
kale, 5-10. Bai, kentziaren eta kentziaren gora eta gora, bai, goizen be, larrei altza duzkero. Beti dago, bara gora joti, aile guzin llegatzi bino, Bai, hori ere egia da, baina behartuta zaudenean, kale egiteko arrisku handiagoa goten da. Bai, partidu apur bat aldatu dira. Lehenengotan dana alde batera. Dana alde batera, bai, gero hain apur batek getxu aldatu da. Bai, orain parekatu egin da, eta urdinak ere jokatzeko daudela erakusten ari dira. Eta hori albiste hona da guretzat, Enrique, guk ikuskizuna nahi dugulako. Bai, guk ikuskizuna eta frontogat hori dien ape bai. Da, jotu beti deusen ape hori gure da. Bueno, bortxe da, sakean Beñat Senar, eskuinez aldabe, bildu Senar pilotaren bila, ezar egiten duen, Oliden utzi dio. Ez du honek osatu, pilota orain atzeratu De La Fuente, Oliden entzalanak, zazpitik jaso nahiko egin du, De La Fuente txokoan utzi du, Iger egin dio Senarrek, pilota atzeratu eta aldaberen entzalanak orain, zazpitik jaso, eta kendu, pilota arrotuz, Oliden eskerrez, aldabe eskuinez zazpitik, pilotaren bila eskuine, Sotamanoz atzeratuz Senar, zazpian Oliden, pilotaren bila doa De La Fuente, erasora pasatzeko asmoarekin eskuinez aldabe. Eskerrez eraman du orain moztu egin du. Ondo moztutako aldabekor. Ematera joango zelakoan moztu egin du indarrean gainea. Esker paretan sartu egin zaio Senarri eta ezin jaso. 11-5, tantu ona jokatu du aldabek. Ondo moztu dute, aldabek, Da atzera jota minen goan, behi moztute aize. Bai, Joseba Aldabe partia serio ari da jokatzen. Galdu gutxi. Eta... Dana da biz partidu zeditu jugatzen. Noitzak galdu jendabela asko egitxio gorrizek. Da kasi gorrizek egitxio. Baina azkenengo tantuetan Aldabe, bero Senar sartzen da jokun da apur bat aldatu da tantu. 11-5. Errestoan nahiko behartuta, ondo moldatu da Senar, eskuinez Aldabe, eskuin Sotamano ona, bikaina Senarrek, behartu egin du Aldabe, sortzitik, jaso egin du Aldabek, botera Senar, zer egiten duen bederatzitik, Aldabek eraman, aurrera egin du, Senar txokoan utzi du, Iger egin dio De La Fuentek, pilota atzeratu, ordarain eskerrez, Oliden, zer egiten duen Aldabek, pilota atzeratu, Oliden, eskuinez, ies egindako, baina barruan, bildu, Aldabek, eskerrez Oliden. Zazpitik Aldabe, eskerrez Senar, zer egiten duen Senarrek, utzi egin dio orain Olideni, eskerrez pilota txapara, horre, eskerrez entregatu egin du Olidenek, pilotaren bila joan da De La Fuente ondo joan da, eta erasola pasatzeko aukera zuen, baina bere eskergantxoa zuzenean txapara. Ez dakit, hotxa hundia atara duen, baina pelotak beste... Txapi izan da. Bai. Da, ez dut izten jokun sartzen urdine gorritzeko. Oina, zehape, Senarrepe eskerrei iruko adrure eta atzera etaten dugu De La Fuente eta handik ondoketzen espotza gero eta beste gantxu bat eta ez dut izten, euren joko kalasi ikien ez dut izten. Bai, aldatu egin da neurketa. Bueno, ez dakit aldatu den, baina lehen ere parekatua zen, baina norabide bakarrean tantoak eta orain ja beste traza bat hartu du partidak. Aldabe, eskuinez. 6-11. Oraindik ere bostantuko renta De La Fuentek eta Aldabek. Hor da Senar, eskerrez. Aldabek ez du gozatu, Senar botera jarriko da, pilota atzeratu, Aldabe, zazpitardian. Pilotaren bila Senar, pasatzen utzi du Oliden, eskuinez, pilota atzeratuz. Zortzian, Aldabe, berriz ere Oliden, aurkariari, bizkarra erakutziz, tantu honetan. Aldabe, Oliden entzat aukera ona. Zazpian Aldabe, pilotaren bila doa Senar, ezin sartu, eskerrez Oliden, zazpitik. Aldabe, pilota arrotuz, eskuin Sotamano ona Senarrek. Zazpian Aldabe, Senarrek pasatzen utzi du, Oliden, eskuinez. Zazpian, Aldabe, pilotaren bila doa
Senar indarrean, behartu egin du De La Fuente, beste aukera bat, pasatzen utzi du, Keinu egin du, Bikain Oliden pilota atzeratu, Zaire sartuko da, Aldabe, entregatu egin du, Oliden entzat beste aukera hon bat, ez du behar den moduan gozatu, alare behartu egin ditu aurkariak, ondo Aldabe, ezkerre sartuko da Oliden, ondo, pilota atzeratuz, Zazpitik Aldabek behartu dominatzen berriz ere Urdinak. Harrike? Ba, ez dutze izten, lehenko joku iten ez dutze izten gorrezei. Aldatu in, japurra partidu intxe. Hala. Hortxe gehitxua fallitan da. Partida ez, tanto guztia dominatu ostean, ezker paretean, bosgarren kuadroan sartu egin zaio Olideni, ezin jaso, 12-6, horrelako tantoik mine ematen dute. Bai, hor erutera bakarrik ez da sartuko bezu eta horretan eskerreko eskude beti gora sartu bida horman da erutera jun, ez motera beti. Bai, eta amorratuta, Senar, ikusten nahielako, lan hona egiten nahiela, tanto askotan dominatu egiten dutela, baina gero amaitza kosta egiten ari zaiela. Hori da pastan, dana gazte mailetek afatxina eta lehenko mailara pasaute be asko hiertotzete. Zarriten honek gaztetxuok eta asko sufritzen da gana, gazte mailan da hiru pelota jo, da tantu egiten da. Da gero afetzin egu lehenko mailan da pelota mordu jobi da benien, orduan esku gehiago mintzen da eta gehiago sufridu bier da beste guza. Da ez da guza, profesionala etapa ez da nien gehiago. Hori da, prozesu bada, ez? Azkenean, zenbat eta gorago, orduan eta zailagoa da, nabarmentzea eta prestatu egin behar da, gogortu egin behar da. Bai, jarre juvenil mailan da bizen inganera eta klub bat besti inkontrata, klub bateko pelota injertzu deko nien, peloti bizizetaten da, da saki eta tanto eta pelota zabatero bit, tanto eta esama jokatzen da honeko nik, bai, gero etorten di beste batzu buena egiten da benak, edo beste joten da benak, dan agertzen di buruko minak. Gehiago sufridu bier, da gero esku minu erreza hau, buruko minak agertzen dira. Bueno, atxeen hartu dute lau pilotariek, 12-6, azken tantoa ere, Gorri, De La Fuentek eta Aldabek lortu dute, egin dute. Bueno, partida egon da, bana. Gerora, 9 bat aurreratu da bikote Urdina, baina 10-5 gerturatu da bikote Urdina, Gorri engandik postantura gerturatu dira, orain 12-6. Hasierako aldea mantentzen ari dira, lehi horrek txe ematen die abantaiatxoa. Hasieran hartu da aldi eta hasieran hartzen den errentak, gero partido asko laguntzen da bidoazten. Ezkerrez errestuan ondo, Oliden, ezker gantxoa indarrean De La Fuentek, ondo defentsan Senar, eskuinez Aldabek pilotatzeratu, ezker soltamanos nahiko egindu Olidenek, botera jarriko da De La Fuente, behartu egindu Oliden, mucho, ez, azkenean kontrakantxara, baina oso behartuta, 8. kuadroan, ezkerrez ondo sartu da, baina ez da nahikoa izan. Oingun erutera junda, oingun ondo sartu dezku, baina zabaldu inago larrei. Bai, nahikoa egin du Olidenek, kasu honetan, De La Fuentek gaizto jarri diolako, eramateko aukera hori, eta azkenerako ezin eraman, 13-6. Hain geru De La Fuente, sake egiteko gertu. Ezkerrez, barruan Olidenek, hortxe da, lauterdian Aldabe, zazpiterdian Oliden ezker gantxoa, De La Fuente bipareta kontrara zoan, Senarrek orain ezkerrez, De La Fuente behartu, Senar pilotaren bila ezker gantxoa, hortxe zain zegoen De La Fuente pilota atzeratu egin du, oldarko horre, erasoko horre, Senar tantoaren bila, baina ezin amaitu. Hor da Senar, eskuinez pilota atzeratuz, zazpiterdian, Aldabe pilotaren bila, ezkerrez sartu da orain Senar, baina igerri egin dio, De La Fuentek, Aldabe, zazpitik, eskuinez, Oliden entzat aukera ona, zeitik, eskuinez eta baztertu gainera, ezkerrez Aldabek jaso, botera jarriko da Senar, pilota atzeratu egin du, zazpitardian ezkerrez Aldabe, Oliden, Oriotarrak pilota bildu, ezkerrez gurutatu uran Senar, ez du behar demodan gurutatu kontra zoan
De La Fuente orain Zabaletik aldabe, zer egiten duen Senarrek ezkerrantxoa ona da, Zabalean De La Fuente defentsan, pilota atzeratu, Lanak Olidenentzat, jaso egin du orain aukera De La Fuentek eta nola bihurritu duen zaila zen benetan, bebetik egin duelako errematea bigarren kuadroa, baina nola ireki duen ez aukerarik eman Beñat Senarri 14-6. Bai, oin eukeri harrapu da nina neurri aprobetxeu, horretan alde itzela dugu, De La Fuentek eta aurre edo jokatzen dabe teknika gehiagoaz, oin, Senar saso honi indago, Bai. Kriston pelota zuek eta korta bizi jokatzen du pelota, pelota zo undize jota, velozidade undize moten pelotiek. 14-6koak alde handia erakusten du, nik uste kantxan horrenbesteko aldea ez garela ikusten ari ba. Hori lehenengotan jaben behatzi tantuko takari horrek partidu guztien handuko. Oliden, ondo errestoan, aldabe, 14-6, De La Fuente eta aldabe irabazten. Ezkerrez Oliden, pilotaren bila, De La Fuente ez pasatzen utzi du, aldabe, dominatzera pasatzeko aukera, pilotak da ona, sortzitik ezkerrez Oliden, pilotaren bila, De La Fuente, tantoa amaitzeko aukera zuen, ez da sartu, sartzeko modukoa zirudien, baina ez da usartu. Hor da aldabe, zeitik, geratu egin zaio pilota apur bat, eta lanak izan ditu, ezkerrez Senar indarrean, ezkerkada bikaina, ipareta efektuarekin, Sotamanoz, iritsi egin da De La Fuente, zeitik, jaso Olidenek, aldabe, sartu egin zaio pilota, jaso, botera jarriko da Senar, pilota atzeratu, pilota kada ona. Da, sortziko badruen harri maut, entrega dioen jo, ez da sartu. Oliden, pilota kada ona, aire sartuko da, Boleaz, aldabe, pilotaren bila Senar pasatzen utzi du, ondo Oliden, pilota atzeratuz, aldabe behartuz, hau bikain defentsan. Ja zer egiten duen Senarrek, botera, aldabe aurreratuta dago, airez jokatzen ari da, ezker gantxoa indarrean Senarrek, jaso egin du De La Fuentek, Oliden, ezkerrez, eskuin Sotamanoz, aldabe nekatuta dago, baina eusten Oliden, eskuin pilota atzeratu, De La Fuente atzelariari lagundu guran, txokoan utzi du Senarrek, baina entregatu egin du, txokoan luze, De La Fuentek ezkerrez Olidenek, De La Fuente pasatzen utzi du, aldaberentzat aukera moztu egin du, botera jarriko da Senar, aldabe airez, ezkerrez, Oliden, pilota atzeratuz, aldaberentzat lana, zazpigarren kuadroan sartu egin zaino, baina eraman, beste aukera hon bat Olidenentzat, dominatzen berriz ere Urdinak, ia tanto guztian zehar gertatu den moduan. Pilota Senarrek amaitzeko, arra! Gatxaina egin edu ez zaila, Ize etzute parute jodau eta eskargatxu zabalera eta. Edarra izan da, tantoa nola garatu duten, dominatu egin dute, ia hasi eta amaitu eta azkenerako oraingoan bai, Senarrek bikain gurutatu du, sortzita erdian ezkerrez eraman aldabek, pilotaren bila joan da Beñat Senar eta ezkergantxo bikaina bere burua lurrera boteaz, 7 eta 4 Enrique. Bueno, badatoz, apur bat mezi dutzen da oingo tanto denpora guztien ize urdine gondi erazuen da tanto egin ezin mezi dutzen da tanto bat ondo amaitzea. Bai. Ba oinot partidu apurtut ez da ikusten, oinot partidu hor da. Nik lehen ere esan dut, markaioak erakusten duen aldea, kaso, kantxan ikusten ari garen baino, handiago da. Oinez, bentzat. Lehenengotan danak alda batera juti zendi eta aldi onda bai, oina beste joko klase bat ikin. Senarre txokoan utzi du, De La Fuente iritsi eginda eta pilota atzeratu, lanak Olidenentzat nahiko egin du, botera jarriko da De La Fuente, pilota atzeratu, ezker Sotamanoz ondo Oliden, ez azkenean kontragantxara. Gorriek gutxi behar dute tanto egiteko eta Urdinei ikaragarri kostatzen zaie tanto amaitzea. 15 eta 7. Bai, join be, claro, partidu hasi eran bezkauz, Sotamano lan eskerraz eruti bai batzuk eruten dira. Da deskantzuz dauen nien bai, palitzi hartuta gero, ordu erdi pasau pelotan ninja gero, igerritiago. Bai, ez da gauza bera, lehenengo pelotakadetan gozatzea edo gerora nekea agertzen denean, horrek ere eragin izaten du, eta saskira, gorriek, pilota aldatu gura dute, zer nahiko dute, zure ustez? Nik pentot moteltxu gureko da dela, aurrin joko gehiago. Bueno, hortxe, pilota aldatu eta euren gustoko aukeratu eta sakerako prest, aingeru De La Fuente.
15 eta 7, neorketa erabakit ikusten duzu, Enrique. Ez, nino... Zaila ikustot urdinek irabazti, baina oino ez da, ezin leikena ez da, Ze tantu sarritzen eure dominitan da, eta partiduke buelta bartu leiko nino, baina zaila ikustot hori. Bueno, bortxe, sakerako gertu, Aingeru de la Fuente. Aldabe palizi hartzen da bila, Bai. Aldabe gure inen jadu pelotan. Berotu latza hartzera ari da, bai. Eta sufritzen dakiela ari da erakusten, Aingeru de la Fuente, sakean eskerre soliden, ondo, pilota rotuz, Aldabe eskuinez, estu behar den moduan gozatu, baina pilota sortzian, oliden. Aldaren zat aukera, zeitik, eskuin sotamano sartuko da Senarri ez egin dio, Zabaletik de la Fuentek, jaso eta atzeratu, Zazpian oliden, eskerrez, pilotaren bila de la Fuente, pasatzen utzi du Aldaren zat aukera, eskuinez pilota atzeratu, Zazpita erdian oliden, zer egiten duen de la Fuentek, atzelaria utzi, eskuinez Aldabe. Sortzian de la Fuente eskerrez botera, orain bai de la Fuente jarri da, Aldabek pilota atzeratu, oliden entzat lana pilatzen ari zaio orain, atzelari hori otarrari, de la Fuente pasatzen utzi du Aldabe, geratu egin zaio apur bat, motz geratu zaio, eskuin sotamano Senar, boleaz de la Fuente, Senarrek entregatu, Aldaberen entzat aukera, eskuinez, oliden behartuz, Beratzerren kuadroan, nahikoa, mucho, benetan defentsa bikaina erakutzi oliden, eskerrez oliden berriz ere, nahikoa egiten ari da, Aldabe, honengoan gorriak behartzen ari da oliden, eta horietorra eusten ari da, Boleaz de la Fuente, Senar behartuz, eskerrez, Senarrek pilota atzeratu Aldabe, Zazpian, iez egindakoa, Senar botera jarriko da, eskuinez pilota atzeratu, Zazpitik, Aldabe, pilotaren bila Senar, horre txokoan usten alegin du da, baina pilota kanporantz egin du. Aldabe, eskuinez, beste tantu gor bat, Enrique. Hor da, Aldabe, pilotaren bila, Senar pasatzen utzi du, olidenek eskerrez. Aldabe, eskuinez. Atzela diztan ez dugu aldaundik, Bata galdu ikin dabelak itxi hau, eta bestik arreztsua galtzen dabelako. Kontzen joten da antzera da, oliden bera bezkerra ez da ondo defenditzen da partido hona iken da. Eskuin sotamanoz Senarrek atzeratu, hor da Aldabe, eskerrez Senar, Zabaletik moztu de la Fuentek, eskuin sotamanoz bikain horre Senar behartu egin du Aldabe, nahiko egin du Aldabe, Senarrek eskerrez, iritsi egin da de la Fuente, nahiko egin du, jaso, olidenek Aldabek nahita Zabale arra, Joseba nola amaitu duen, igantziko atzelariak tantu gorra hau, lehenengoz eskergantxoz bikaine Senar, baina Zabalean oso egoera behartuan jaso egin du de la Fuentek, hori gutxi ez eta laugarren kuadroan gaizto jarri dio olidenek jaso bai, baina entregatu eta bigarren kuadroan nahi zuen egiteko aukera zuen Aldabek, baina nola ireki duen pilota, aurkarientzat ezinezkoa, bikaina Aldaberen tantoa, beste tantu bat, 17 eta 7. Bai, bizta guztia Zabalera jota onda, ez larra jarriz gaute bez, ikusi bat azulun dauzela eta beste Senar behurretxun dauzela, eta Senar pasauta olidenek heldu ezin. Tanto biztatzua, ondo pentsaute iniko tantua. 17 eta 7 amartatuko errenta, orain arteko ondiena, Enrique. Bai. Lehen gota jadi kendu elspalotza partidu gogorra goizeko zan honin du. Oin amartantutako errentaz gorretxe jutia, da ez da oin alanda usti belarri arrizketan, Seguru jokatzen dabiz, de tantu aurrera eta, bueno, guposik ikusten. Bai. Aldea handia dago markaioan, baina lehiatzen ari alau pilotariak eta tantu bakoitza landutakoa da, ondo borrokatukoa eta lan egin behar. Lau pilotariek ere, euren helburua lortzeko, 17 eta 10. Markaioa, bana joan da, gero 9 eta bat aurreratu dira de la Fuente eta Aldabe,
5:10 gerturatu dira Senar eta Oliden. 12:06 ondoren, De La Fuente taldea behorretik eta orain arteko alderik handiena, 17 eta 7koa. Une honetan markaioak erakusten digun emaitza, hain zuzen ere. Bueno. Hortxe, berriz ere Saskira, De La Fuente. Berriz ere pilota aldaketa. Enrique. Zerbaiten bilari dira, abantaia handia dute markaioan, baina ez dakit euren gustoko pilota topatzen dutenik. Ego zegu aprobetxetan. Deuzan pelota danak eta deken zego eta aprobetxetan. Pilota guztiak antzerakoak aldira, gutxi gora bera do. Antzerakuk ez di, zegu deko nien beti biltzen da pelotia bizkorra haut tantu ditik gududanak hori gudu. Bueno, pilota atzeratu De La Fuente, alda berentzat aukera, lauti, pilota arrotu eta atzen jarri du, 9. kuadroan, esker paretan sartu inzaio Olideni, bikain eskerrez. Pilotaren bila De La Fuente txokoan luze jokatu du Senarrek botelazterrean eraman. Ea zer egiten duen aldabek, moztu indarrean, Senarrek eraman ondo defentsan orain ataundarra, lauan pilota atzeratu aldabek, bikain Senar, dominatzera pasatzeko moduan, moztu aldabek, eta ezin eraman hor, Senar rematera joan da, 2. kuadroan, baina ez du gozatu, 18 eta 7. Bere izartuako peloti eta hemendik atzetik apur bat utzun junta, eskapote junta, eta bera penetatzen da emino harina haute sartu jako hanketara peloti eta gerutz. Aldabek ere artea dauka mosterako orduan, ondo mozten du. Dauka hori postura hori eta ondo baliatzen du. Bueno, 18 eta 7 gorrientzat ondo jarri da, oso ondo jarri da neurketa. Bueno, une batetik bestera berrekingo zaio lehiari. 18 eta 7 ari dire irabazten De La Fuente eta Aldabe, abantaia handia orain arte izan duten handiena. 11 tantukoa hortxe da, sakean De La Fuente eskerrez Oliden, ipareta efektuarekin De La Fuente, ezin jaso Senarrek, pilotaren abiadura baliatu du, bipareta ormabikoa egiteko efektuarekin De La Fuente, alegin ona izan da, 19 eta 7, Enrique. Ondo jode, 3 kuadroen frontoin erditzen hartu pelotik efektuaz. Senar heldu da, heldu ez da egin, gaia kontrakantxan, kontrakantxan ez, azintuetan, onda jotoko sasora orduko eta ezin izin dugu zerren. Bueno, partida badoala, pixkanaka, kolore gorri hartzen ari da, nabarmen ja. Sakerako, gertu aingeru De La Fuente, 19 eta 7, Olazar txapelketa, finala ordenetako azken partida. Gaurko bikote irabazleak Mate Irurita duela 2 urteko, bikote txapelduna izango du aurkari final erdietan, hori hilaren 15ean izango da okerrezpanago. Hor da, bildu egin du De La Fuentek, botera jarriko da kasu honetan Aldabe, hortxe da Aldabe hain zuzenez, hortzitik, pilotaren bila Senar, Riledo bizi jokatzen orain, Zabaletik bildu De La Fuentek, gaizto jarri dio Olideni, De La Fuentek pasatzen utzi, zeitik Aldabek atzeratu, Senar, eskerrez, botera jarriko da De La Fuente, Senar eta beste aukera on bat, pilota ondo atzeratu du orain, ondo gozatu du, beratzean Aldabe, pilotaren bila Senar, pasatzen utzi du, eskuinez, ondo orain, Oliden, Aratz Oliden, bederatzitik, barruan azkenean jaso egin du Aldabek, ondo Senar, behartu egin du Zabalean. De La Fuente baina honaik ondo erantzun du, urdinak dominatzen. Pilotaren bila Senar, eskergantxoa indarrean, De La Fuente behartu, honek jaso, beste aukera bat Senarrentzat, eskergantxoa edarra! Jaso egin du, baina ez, bigarren botean izan da, Senarrek bizi mugitu du pilota tantu honetan eta azkenerako, Esker gantxo, samaitu du 8 eta 19, Enrique. Senar bera tantu batzuk ditu, ez da bape ez da bela, De La Fuente gerreza amaitzen du tantu. Senarrak gehiak ostetako tantu ditu,
De la Fuente bino. Oraingoan ondo, lehenengo eskerrez zabalean behartu, eta gero eskergantxoarekin motzean amaitu du. Tanto ederra, egin du Beñat Senarrek. 8 eta 19. Sake egiteko gertu, Atandar Gaztea. Hor da, Senar. Sake egin, esker paretetik ondo, garbi atera zaio Aldaberi, pilotaren bila Senar pasatzen uti du, Olideni sartu egin zaio esker paretean, nahiko egin du eramatearekin, txokoan luze De La Fuentek, Senarrek eraman, Aldaberen aukera pilota atzeratu, airez ezin hor, 6. kuadroan Olidenek, 28. Anaurri nibili nahazte dute eta aurre ondi bizek, koloko eta urdine bizek ondi aurre daik, Aldabe gori ikusi da benien atzera, ganati paso. Bueno, 20. tanto egin berri dute Gerriko gorri sari diren De La Fuentek eta Aldabe, hortxe da, sakera, Eugiko Gaztea, eskuinez bebetik oraingoan ere, ezin errestoan Oliden, 21 eta 8. Saki txemin, ja, mundu atorro da, tirain jaudak pelotiek, Bueno, 20. tantoa, 13 tantuko errenta, orain arte izan duten handiena, Gerriko gorri sari direnak. 50 minutu partidu hasi dela? Orain esango dizut, 49 une honetan, bai. Bueno, ordu bete eskazeko partidu ez da txarra. Ez, lan egin behar den seinale ez da. Eta tanteuen alde hundizeta dabe, bai lan egin jen. Bueno, hortxe, txaloak aingeru De La Fuenteren zat, azken sakea Nafar Gazteak hau ere bebetik, Olidenek eraman, eskuinez hartu da De La Fuente, Sotamanos Senar behartu egin du Aldabe jaso Senarren zat aukera, zer egiten duen, pasatzen utzi du Oliden. Eskuinka da, pilota atzeratu, Seitik, Aldabek eraman, Senar, horre. Bi pareta egiten alegin du da boleaz, ez du asmatu, bere alegina zuzenean txapapera azkenerako, Enrique 22 eta 8, garaipen eskuratu dute, aingeru De La Fuentek eta Joseba Aldabek. Bai, garaipena eta ondo merezi dute ganera, karo, partidu lehenengotik hartu da abantaila, behatzi tantun abantaila, eta gero, ez da beuki zetan arriz gau tantu, da tantuik arriz gau zeitera eta seguru eite da, gatsa da aldiek zertzien. Hori zeten da batzutan guztun da helen da asko arriz gatan da nien, gehiago galtzen da, horan seguru da bizenien, alde hundi joten da zerando izan. Bueno, hementxe daukagu aingeru De La Fuente, gustora mutila, ez da gutxegorako aingeru Gabon eta zorionak. Bai, Gabon, ez asko. Bueno, 9 aurreratu zarete, horrek lasaitasuna eman dizue, baina gaurkoan, garaipen argia eskuratu duzu. Bai, irazi dugu aixa, baina nik uste gurea oso ongi egin deula, eta, behaiek nik uste ongi jostutera, baina gaur behintzat gehiago izan gara gaur. Markailuak erakusten duena baino, akaso lan gehiago egin behar izan duzue kantxan? Bai, partio nik uste erritmo altogokoa izan dela, bai, Joseba eta biok palizia errartegu, baina irazita pozik. Bueno, asmatu egin duzu aurreko kuadroetan. Bai, atzelari honekin, oso errazago egiten dira gauzak, eta, asmatu egin du bai. Segurua da Aldabe, gaur ere gutxi galdu du eta pilotaria dela erakutsi du, ez? Bai, earki jolastu, den naizko aldia zen behakin jolasten duena eta ilusiakin etorri naiz, eta bai, oso pozik. Aingeru, finalerdiak, dagoeneko Olazar txapelketa, afizionatu mailan dagoen ospetsuenetarikoa, tradizio gehien duen txapelketa horietako bat, eta hortxe lau bikote honen artean zaudete, eta orain pentsatzen dut, duela 2 urteko txapeldunen kontra, Mata eta Iruritaren kontra, beste pausu bat ematea izango dela helburua, ez? Enekin noren kontra genuen, egia esan da, eta, bai, partio oso gorra, eta, gaur bezala etorriko gara disfrutatzera, eta irazten dugun. Zorionak eta gozatu. Bai, ze asko.
Bueno, hauetxek dira aingeru dela Fuenteren esanak gustora, eugiko aurrelaria, benetan partida bikaina jokatu duelako eta finalerditarako txartela eskuratu duelako. Ea balorazio bat egingo dugu, agurtu aurretik, Enrique, bueno, finalerdiak zehaztuta daude, gaurkoan dela Fuente eta Aldabe nagusi, azken txampan sartuta Olazarre txapelketa, gaurko partidei dagokionez. Gustora geratu zara, kantxan erakutzi dutenekin, pilotariek? Bueno, hori pedi ikuti behitute resultatu ikusi izkero, esaleke partidu erreza izan dela, ikusi zelan jokatu da den, da zema den poeden jaben. Berro eta 10 minutu pasaitzu partiduen, pelota nintzen, da sarritzen esaten dana. 40 tantu ikusi, 50 ikusi, 50 honak, sarritzen 40 bino bi izaten dira. Bueno, eta finalerdiak zehaztuta daude, gaurko txapeldunak binaka Matate Iruritaren kontra jokatuko dute, eta gero profesionaletan dagoeneko kontratua sinatu duen eskuz ikusteko ere aukera izango da beste finalerdian edarrak datozela, bai Kaiolakoak, Irribarren anaia, Egigurenen anaia, izen handiak, pilotan tradizio handia dutenak, eta benetan ikusgarriak bai binakakoa eta baita Kaiolakoa ere. Bai, nipen dute Lauterdi barrun favorito bat ez daudela txapeletateko, da binakakun hoize. Ze kineli itxeko moroko lau bikote, bata besti bino bi deuz binakabe, da Lauterdi barrun gaztebi 17 urteko gorren maila hunditzen moten da hoitzenak, gero Egiguren nahiko gazti eta dana die gazti gonin. Bueno, entzun duzu, pilotaz asko dakien lagun bat, Enriqueren iritzia, 35 urte hemen Olazarre txapelketa antolatzen eta benetan lan bikaina egiten. Hilaren 15 eta 22an hitzorduak finalerdiak benetan edarrak datoz eta gu hementxe egongo gara kontatzeko. Gaurkoz besterik ez, gaur ere gozatu latza hartu dugu eta horrelaxe jarraitzea espero dugu aurtengo txapeldunen berri eman arte. Gure partetik besterik ez, Gabon eta hurrengo arte. Bai, Gabon, finalerdizek hien sortzen den dator mazkien